12 urte zituela hasi zen bertsotan eta ordutik ez da taulatik jaitsi eta abenduan gainera Bizkaiko txapeldun bilakatu zen. Nerea Ibarzabal daukagu gaur txapaldizkarian. Aupa. Kaixo. Bueno, lau hilabete pasa dira Bizkaiko finala irabazi zenunetik. Nola izan dira lau hilabete hauek? Bueno, ba, eromena izan da. Uste dut ezin nuela imaginatu ere egin benetan ze ondorio sozial eta zeuzkan, bueno, olatu bat izan da, oso nekatuta nago oraindik ere, baina bueno, pozik ere bai, ez dakit. Pixkat jeisten ari den olatu bat ere bat eta ederra eta eskertuta nago. Egia da, bueno, pixka momentu batzuan estresatu nahi zela, sare sozialak neuzkanez, jende asko iristen zelako nire bizitzara ere sare sozialen bitartez, eta pixka bat zen jende asko bezala nire bizitzan, eta nahi nuen pixka bakarrik egon, eta gehiago egon plazara, eta jarraitu bertxotan normal, ze egia da finalekoa dela egun bat, baina gero plazak jarraitzen du, eta egin dezak berdin ere plaza txar bat edo egun txar bat izan, eta esan, bale, txoren, hau da, nire hau da, orduan, bueno, neurria hartzen. Aurretik ez duzu eukien aholkurik, aurreko txapeldunena. Banekin honintza ere horrela ibili zela, baina, bueno, egia da, gero bakoitzak desberdin edo nekien honintza benetan egunerokotasunean nola bizitzen zuen, banekien nekosoa zela, eta honintza berak ere esan zidan, bueno, lasai, ospatu eta gozatu, baina bai, bueno. Igual hemendik aurrera, ez? Hemendik aurrera, bai, nik uste dut, bai, pixkanak aia sumatzen dut baretu dela, bai. Bertsolari batek txapela jantzi dezakela sinetzi egin behar du, ez? Hori entzun izan dugu askotan, eta zuk txapelketa honetan sinetzi zenuen posible zala? Txapelketan baino uste dut finalean sinetzi nuela, eta ia finalaren erditik aurrera. Txapelketan bertan ez, egia da, bueno, urte arraro batetik entu zen denok, eta... Urte beteko atxerapenarekin ere etorri zen. Bai, eta motivazio aldetik edo nimentzat oso ahul, txapelketa ikusten nuen iristen, eta esetan nuen baina enekien zeri heldu, benetan indartxu irtetzeko plazara ez, eta lehiak, bueno, enaiz oso lehiakorra edo enaiz aginak zorrozten dituena lehiaren aurrean gehiago naiz, orduan saiatzen naiz pixkat bakea edo bilatzen nire barruan, eta motivazioa izan zen, Bizkaiko txapelketan kantatuko genuen bertsolariokin bertso eskolak egin, elkartu elkarrekin, da pixkat taldetasun hortan bilatu poza edo ilusioa. Eta hori, eta semifinalean oso urduri egon itzen, nuen bat ere gozatu eta txapela etzen ez da aukera bat. Finalean desberdina izan zen eta uste dut, baina ikusita ondo zi joala... Zein iztu zen. Hor zein iztu zen, baina ez 2008 batean hasieratik ez da gutxiagorik. Bueno, aurretik ere txapelketetan ebilitakoa zara, 2008 bateko hau ezan lehena zuretzat ez. Zer izan zen? Klabea, zure ustez orain denborarekin ikusita, bauri, txapelan jartzeko? Bueno, nik uste dugu plano desberdina duela, batetik izango nuke urteak, eta urteak erakusten diotena edo zein personari bere jardunean eta bizitzaren inguruan, uste dut dune barretugula urte batzuk ideia batzuetara iristeko, edo pixka bat, zu eroso sentitzezaren ideiak eta pentsamenduak bilatzeko, uste du baita ere kolektiboki sentitzea saretze bat, bai feminismotik ikustea baita beste emakume batzuk beste txapelketetan, ez udazkenean bertan, Xilaban, Nafarroan, saioak, txapela, ez dakit, ez? Sentitzea kolektiboki ere agian beste nonbait gaudela, uste dut hori dela agian testunguruak ere eragin duela emaitza hau, eta gero personalki uste dut, ikasten duzu baita ere, txapelketak asko erakusten dizu delako oso egoera estremo bat, eta behar bada beste finaletan, gazteen azarenean edo lehen aldia denean funtzionatzen dizu kolpeak eta sorpresak, gero ez dizu funtzionatzen orduan berkolokatu egin behar zara, erortzen zara, ikasi behar duzu erortzen da altxatzen, eta ez dakik kasu honetan nire amaitzen tiru garranean, nire erronka zen konzentrazioa mantentzen ikastea, oso bolatila naizelako askotan, egon, ikasi egoten, eta hortan egunak lagundu zidan. Eta gero askotan ez da hitz egiten, baina zenbat lantzen duzu txapelketa bertsolariok zuen artean, gero holtza konpartitzen duzuen horiek, ez? Asko, bai, hilabetetako lana izaten da. Dinot, hori ez dalako ikusten, ez? Gero inoiz komentatu izan duzu, ez? Elkarrezketa baten edo beste, entzun izan dugu bertsolari bati edo beste eri, ez? Aurretik nolako lan egiten duzu denok.
Bai, da, kantatu eta gero kantatu eta gero hitz egin, edo, bueno, behintzat, eztabaidatu eta, bueno, azkenean bizitzari buruz eztabaidatzen amaitzen duzu, bertsolaritza ba, bizitzaren, ez dakit, interpretazio artistiko bat da, eta orduan, bueno, badira bertsoeskolako orduak eta orduak doazenak gai bakoitzaren, bueno, ertz guztiak, zailtasun guztiak komentatzen, barre egiten, afaltzera joaten, bueno, pentsatzen eta elkarrekin amesten txapelketa amaituko den momentuarekin, eta egongo garen ez dakit lortuko dugun lasaitasunarekin. Bueno, nik uste taldetasunetik izugarri daukala bertsolaritzan, ni behintzat hori gabe uste duten ukela jarritu ere egingo. Bai, ez, bakarkako lana da, baina aipatu duzu talde lana da, eta gainera aurreko galderan ere kokatu duzu testu inguruan ere, beraz ez bakarrik Bizkaian baizik eta Euskal Herrira begira ere taldearen sentsazio hori ere badugu. Bai, eta behar bada aurten bereziki agian behar genuen benetan taldetasun bat, ez? Bueno, ba, kolektibotasuna ia desegiten zebilenean fisikoki, sentitzea berriro elkartzen garela, bertsoaren bueltan gozatzera, eta ikustea, ba, bueno, bi urtetan elkarri ikusi ez dugun bertsolari asko, hainbeste elkarri ikusi ez dugunok, non gauden, zer buruzari garen kantatzen, jendeak zer eskertzen duen, bueno, soziologikoki ere, segura aski txapelketa hauek izango ziren interesgarriak. Suposatzen dut, distantziarekin ja aztertu duzula, ez, ere eginiko final hori, ez? Non ikusi zenuen zure burua gustoago edo lasai eta gozatzen? Nik uste dut, ba, behar bada gehien buruz burukoan, ba, bueno, badukazulako presioa, baina lasaitasun bat ere bai, ez? Poza hartu nuen buruz buruko hon bat eskaini genuelako, ze, bueno, hori bada erronka bat biren artean dago saioaren geratzen den saio guztia, eta bueno, beti gora egitea, eta horrekin oso pozik geratzen ditzen Jon eta biok egindako lanarekin, eta gero banaka ez dakit, behar bada bakarkakoetan sentitzen ez askotan erosoen, edo bueno, askotan ofizioetan badagoelako beste zailtasun bat, bueno, elkarrezketa eraiki behar duzu, eta ez duzu bestearen bidea gehiegi baldintzatu behar, edo ez badago nola baiteko negoziazio bat, eta hor, bueno, niretzat lan ekstra bada, eta bakarkakoetan, bueno, ba beste persona hori desagertzen denean, bueno, izorratu dezakean bakarra nire burua denez, edo egan atera daiteken bakarra nina izenez, ba, askotan erosoago nago, eta finalean, behintzat, ba, sentitu nuen erosonen bilela. Eta badaukazue teknikarik, edo entrenatzen duzuen txapelketan, etan itxaronaldi horiek egoteko, hor, ez dakit, besteak ere kantuan nari dira, entzuteko kapazitatea daukazue, edo egon behar duzu zure burua kontrolatzen, niri egia esan txapelketetatik hori iruditzen zait zaiena, jesarrita zaudeten une horiek. Bai, ez dugu entrenatzen, emintot formalki, baina egia da, aurten bai hori nire buruari, ez dakit, eskatu didala edo esikitu didala, ze gainera finalak 8koak izaten dira, orduan bi bertsolari gehiago normalean baino, eta benetan hor galtzen baduzu aria edo izutzen bazara aurrekoaren ofizioarekin edo, bueno, daude beldurra asko eta gainera zatoz, aurretik egindako lan batekin, bueno, baina gustora edo disgustora gelditzen hasita, eta hori psikologikoki kokatzea niretzat benetan oso zaila batzutan, oso identifikatuta sentitzeraino kirolari guztiekin. Zegia da txapelketa, bueno, ba, asko hurbiltzen dela kirolera, ez, lehia sartzen den momentutik eta puntua den momentutik, eta benetan kirol psikologiarekin, bueno, lotura izugarriak ikusten dizkiote momentu horri. Bueno, denborarekin ikasiko da, ez, hor jesarrita egoten. Bai, eta agian, bueno, ba, erra ditzateke baitaren lasai egon, eta aurreko aientzun, eta bueno, horrek jende, bueno, bertsolari suposatzen mota asko daudela, behar bada jendea badaki momentuan punjarri eta konzentratzen, nik ez dakit, orduan, bueno, egon behar naiz, aurreko ofizioa ere ja, ni banengo bezala antzesten nire buruan, bai. Bueno, txapelketa alde batera utzita, orain taldekoekin zabiltzatez, guztiz diferentea den ariketa, eta suposatzen dut ere, bestelako giro bat ere dagoela zuen artean. Bai, nik uste dugu gainera bertso eskolei, bueno, bai indar berezi bat ematen dien gauza bat dela, ez taldekako txapelketa, bai ia txapelketa hitzan iretzat desagertzeraino, edo ez dakit, bueno, bakoitza gusturen aurkitzen den rol hori hartzen du, bai gai jartzaile, bertxotan epailetzan baita ere ez, askotan epaile, bueno, inork ez du nahi egin nahi izaten, eta bueno. Bai, taldekakoetan banatu egiten zarete, ez? Hori da, eta ardura banatzen dira, eta epaile egin behar duzu, eta ikasi egin behar duzu hortan ere, eta bueno,
ederra da, nik uste gainera bertso, oza, Bizkaiko lurralde ezberdinak saretzeko ere, ederra dela beste bertso eskolen funtzionamentua ezagutzeko, eta baita ere, eta nire asko gustatzen zait, bon, denok tresna edo artefaktu beraren bueltan elkartzea, eta ikustea bakoitzak nola darabilen artefaktu hori, ez? Berba, ikustea, jo, nik zu ezagutzen zitudan kafe baten buelta, baina ezin dudan ezagutzen ontan, eta bueno, da beste plano batean ezagutza jentea. Plazateako martxari eustea dagokizu orain ere, ez? Plazo asko egiten egongo zara, ez da? Bai, egia esan bai, ze hori finala baino lehen edo irabazi baino lehen urtarrila eta otsaila nahiko hilabete lehorrak izaten dira bertsolaritzarentzat, bereziki gainera otorduri gabe eta bar, eta oso utxik neuzkan eta izan zen, bueno, ba, finalaren ostean zinuen, ez da, bueno, zinuen ez da planik egin dena, bueno, bete zen, ez? Zentzu hortan, bueno, sorte dun sentitzen naiz, ze leku askotatik bizi izan dut bertsolaritza edo fase askotan, eta beti nire bizitzako zalantza izaten da, ze leku emango diot bertsolaritzari aurten edo bost urteren barruan edo, ez? Egon naiz, bai 8 orduko lanaldi, asteko lanaldian eta gero asteburutan kantatzen, jornada erdian eta asteburutan kantatzen, kooperatibak, Txakurrera kooperatibak ukide baita ere jornada erdi, baina beste sormen lan batzuk ikide asteburutan kantatzen, edo ez eta orain nago, ez dakidala oso ondo zer egin, ze konturatzen ez bertso plazan asko ibiltzeak, ba, lan bat eskatzen duela. Nekagarri izan behar duela ere, ez? Hori da. Nekagarria dela. Gogotxu plazara, baina asko jarraian ere, ba, bueno, dukeske behar du deskantzua. Eta hor pentsatzen duzu, ze apustu mota egingo dut honekin, ez? Edo, dena jarriko dute ontan, eta agian nik uste hori erabaki du momentu ontan mitzat, txapela daukadan artean, eta gustora nabien artean, ba, dena ontara, ez? Baina, bueno, ba, agian ikuspuntu, ba, ez dakit, aurrera behirako ikuspuntutik, ba, bada erabaki ez egon korba, ez dakizu, ez? Txapelketa da, behin gariotamendi dantzariak esan zuen, bursa bertzela, ez? Emaitza geratzen dira goian, da, egun hortan itxi denean bursa, geratu zara goian edo behan, eta horren arabera da zure balioa bi urterako, eta hor, bueno, badago ez egon kortasun bat, eta nahiz da, ez duan ulertu nahi bertsolaritza bakarrik rentagarritasunan ikuspuntutik, edo ez, bueno, bada hor dagoen erabaki bat, edo, bueno, behar bada urtean erabakitzen joan beharko duguna, eta edo zen bertsolaririk esango dizuna, ez? Ba, bueno, ez dela erreza. Hala ere, bertso plazak, txapelketaz aparte, asko galdu du, ez? Bizi izan dugun egoerarekin, bueno, bertso sal elkartetik hainbat datu ere plazaratu dituzte. Suposatzen dut orain hori pixka bat birpisten doala gutxinaka, ez? Zuek sumatuko duzue? Bai, hilabete hauetan nire hasi naiz, sumatzen behintzat udarako deietan eta festetako deiak iritsi dira lehen abuztu eta uztaila aurreko urtekoak, eta bueno, festa bertan bera geratu zirenean, saioak ere bai, eta bueno, uste dut ez dugula egoera erraz bat bizi izan, eta bueno, eta jende asko ba, behar badezuela oso ondo pasatuko edo erabakiren bat hartu beharko zuela jarraitu edo ez, eta zentzu hortan ikusi dut eskertzekoa izan dela, bueno, bai bertso saioak antolatzearekin konprometitu diren eragileen lana, baita ere bertso saio elkartetik, bueno, ba, saio horiei nolabait eutxi edo beste formatu batean egiteko alegin hori, baina, bueno, behintzat argi geratu da, ari batean bizi garela ez, da onlako ez dakik horrelako zenbat gertatuko diren aurrerantzean, eta amaitzen denean, bueno, ba, kanpo bizitza, gure ere amaitzen da, eta ez dago askotan modu errazi, baina bueno, ikusiko da. Ja. Bai, plaza esaten dugu, baina bertsolarien jarduna plazari, oza, jendeari lotuta dagoelako guztiz, ez? Noski, ba, eta bai. Otordu asko, eta guztu ziren, ba, bueno, debekatuta egon diren gauza asko, eta guretzat, ba, nahiko, bueno, gogorrako ikusiko da, nola itzultzen diren, eta zein formatutan, Uxue Alberdik idatzi zuen oso artikulu interesgarri bat Pikara aldizkarian, eta zeinetan esaten zuen, pandemia garaiko datuak argitaratu direnen, edo zein bertso saio egin diren, ba, genero ikuspuntutik parekideena izan den urtea izan omen da, zergatik, ba, saio asko instituzionalizatu egin direlako, edo instituzioak antolatuko saioak izan dira. Administrazioak antolatuta edo erakunde publiko ezberdinak, ez? Hori da, orduan parekideak izan dira genero hori dagokionez, eta lehen, pandemia baino lehen, kopuru hori asko zurrunago zegoen, erandi batean otordu edo jaigiroko bertso saioetan
emakume askoz gutxiago egoten zelako. Ez dakit bertso afarietan ohikoagoa delako bi gizonezko kantatzea eta bar, orduan, bueno, behar bada oraindik festa ze bertsolarirekin, ze eredurekin lotzen dugu, musikarirekin ere egin daiteke agian paralelismo bat, ez? Emakume bakarlari gehiago kantatuko zuten segurazki pandemia garaian antzokietan, orain itzultzen direnean jaietako kontzertuak, bueno, ze musika talde etorriko dira, ze eredu, bueno, orain interesgarria izango da ikustea jaiaren itzulera eta ze, bueno, ze magizon agertzen diren gehiago emakumea baino. Bueno, hor argi geratzen da, bertsolari batzuk eten honetan, eten aldi handiagoa eduki dutela, ez? Eta beste batzuk ez horren beste, ez? Nahi dute esan hor ere asko zaretelako eta orduan gutxitzerakoan ere bertsolari asko ba plaza galdu dituzte, ez? Bai, eta tegia oso gai, bueno, zaila dela. Zaila, ez? Bai, bai eta askotan metxatzen dut, hainbeste bertso eskola ez, gero ez eta, bueno, gehiago edo bertsolaritza nik uste dukero ez da jende gehiagoren gana iristen da, eta gero ez dakit ea seguru plaza kopuruak ugaritzen diren, bertsolariak ugaritzen diren maila berean, edo ez dakit, iruditzen zait, txapelketa kanon batzuk markatzen dituela, eta daudela plaza hegemoniko eta bueno, tradizio luzeko plaza batzuk zeinetan asko bueno, txapelketako irabazleek kantatzen duten. Nahi. Gero daude gazteen zirkuitoak eta urtero, bueno, beti goten direnak ez gazteenak, gero ba pizkat iniziatiba feministatik edo sortu ditugunak edo autogestionatuak edo señora sariketa esa kasualitatea eta bar, baina hala ere denentzako uste dut zaila dela, bueno, uste dut klabe dela agian ba dibertsifikatzea edo bueno, eragileek eurek hartzea autoritatea antolatzeko eurei gustatzen zaizkien saio ereduak eta eurei gustatzen zaizkien bertsolariak ta egoteko denentzat ez dakit lekutxo bat justuagoa izan dadin bertsolaritza, ze askotan esaten dut, ez dakit nola egingo dugun, bueno, benetan dagoelako bertsolari kopuru oso altu bat maila oso onarekin, eta plazak maizte delako ez dagoelako hainbeste aulki. Entzun izan dizut zuri, zuen borroka, bertsolari emakumeen borroka, plazan dagoela batez ere ez, nahiz eta txapelketan zan, bueno, aldaketa sumatzen ari den. Bai, eta baina hori da, gero maitzen da txapelketa, torrengo nuen daukazu saio bat, eta lehen zan dizudana, ez? Pasa dezakezu berdin-berdin oso gaizki, egin oso txarto, eta egotea egoera, bezakit, bortitz bat edo violentza. Edo dezer oso kantatu, ez? Hori da, hori ez da aldatzen, ez? Orduan, bueno, nola egin, plazak pixka bat denontzako bizigarri, eta erosoa gotza zentzu hortan, bueno, niretzat, nik oso argi daukat, nik gustora nagoen bertsolariekin nagoenean, kantatzen duela ondoen, nahi gabe uste behar dugulako sentitzea edo zein artistak edo zer sortzen duenean, bueno, badagoela, bai publikoan eta bai bere kolektiboan, berak esango duen hori entzuteko gogo bat edo ez, onarpen bat, eta nik uste dut bueno, hori inaundi batean, bueno, bai, Alduntze Bertso Euskalari esker, sentitzen duela badagoela saretze bat, belaunaldi gazteak asko ari direla bueno, hausnartzen, ez? Bidea jarraitzen, ideia berriak plazaratzen eta espazio berriak sortzen bertxotarako. Orduan, ba, bueno. Bertxoa eta bertxogintza eraldaketa konstante batean dagoela ematen du, azken urteetan, ez? Edo gehiago. Bueno, eraldaketa seguraski bai, baina igual bizitza bezala, nik uste dut behintzat bere burua liburuz asko pentsatzen duen mugimendu bat dela. Bai bertxotan ari garenok, baina bai eta publikoan, baita bertxotan elkartetik, ez dakit norabide ezberdinetan, bueno, pentsamendu asko dagoela iruditzen dut, hori uste beti dela ona. Emaitzak ez dira bere heldutako, ez dira denon gustokoak izango beti, bueno, beti ongo gara, ez dakit, jendearekin kontaktuan, eta kontaktu horrek batzutan, bueno, kontaktu hori izango da batzutan ederra, beste batzutan bortitza eta horre hongo gara, baina uste dut bagarela mugimendu bat, bueno, hor gaudenok nahi dugunak hor jarraitu, eta azken helburuan iritzat beti litzateke, ba ez dakit, bertsolaritzaren esanaia, ba alik eta zabalena eta anitzena izatea, eta gero ez da jente gehiago sentitzea eroso leku hortan, eta izatea gero ez da bide desberdin gehiago leku hortara
iristeko. Eroso entzule gisa, ze konpartitzen eta inoz ere kanta eta kantatzen, hori da, hori da. Bai, justu kasu honetan kantatzeari buruzaren itzen, baina baita hori da, publikotik ere bai, uste dut bueno, bertsoak gai berriei kantatzen dien heinean, gai horretan interesa daukan jende hori ere bertsora gerturatzen dela, bueno, bide desberdinetatik eta horrek bertsoari eskaintzen dio eta bertsoak eskaintzen dio jendeari, nik uste dut elkar elikatzen dugula. Eta gai berri horiek badira urte batzuk bueno, ba, sartu direla edo kantatzen direla bestelako gaiek, ekarri dute beste publiko bat ere bertsolaritzara? Bai, nabarmenena esango nuke edo behintzen ikertuen bizi dudana, publiko feminista, bueno, iruditzen zait azken urteetan bertso munduaren eta feminismoaren arteko lotura pila bat indartu dela eta pila bat espazio sortu direla, bueno, bertxotan aritzeko, baina ez dakit, elkarri ematen, ez da horren adibide, justu senyora sariketa ez, ia zantolatu zen lehenengo edizioa, aurten bigarrena, eta hor, eragile feministak bertxolari ez gain, eragile feminista ez bertxolaria, baina bai bertxozaleak edo bueno, denetik, ez pixkat nahazten dira baita ere etiketak, daude antolakuntzan, bai gai gartzailetzan, baita ere epailetzan, eta epailirizpideak ere, bueno, zalantzan jartzen, lehia zalantzan jartzen, ez dakit, bertso plaza berri bat gehiago sortzen, bueno, ba, askoz, identitate anitzago eta zabalagoekin, eta, bueno, ba, ari da adibidetako bat, baina espero dut gehiago egotea. Zuk zeu ere, sumatu zuzure baitan, kantatzeko eta gaietan kantatzeko era ezberdin bat, aldatu egin duzula? Espero dut, bai, amabi urterekin hasi nintzela kontutan izan da. Bai, uste dut, bueno, kontzienteki ezakizten bateraino esaten duzun ben gara inbertsotan desberdin egingo dut. Ez, ba, zu aldatzen zara, orduan behar bat horren dela urte bete kantatu zen hori entzuten duzu eta esaten duzu, ai ama, ez, bueno, ba, idazten duzunan bezala zerbait eta irakurri eta ai ama, bueno, ba, uste dut evoluzioa dela edo zein, bueno, sortzailerena edo. Enaiz oso bertsolari, ezakit, hausnartzailea konsideratzen. Ez duzu asko begiratzen atzera berez, ez? Ez, eta ez da ere aurrera, ezakit, askotan. Erreakzioz jokatzen duela iruditzen zain momentu askotan, eta ez daukadala ez da ere bertsoaren sekulako kontrola, ez beste batu dengan sumatzen dudan da miresten dudan kontrol izugarri hori, izaten duzu, baina nola, ze? Ez, eta esaten dizute, jo, abertxo hori bota du, baina lehenengo buruatu zait ez daki zer, gero esan dut hortik enaiz joango, ze arriskatu da, eta ni barkatu, niri, oza, iru segundotan, askotan da ikusten dut bakarrik bide bat, eta hortik noa, eta gehiago naiz, bueno, konpondu hau, eta ez, bueno, ez, pixka bat, orduan ba ez dakit, beti pentsatzen dut, ba, zerbaiten aldatu naiz, gerora, baina... Bueno, Euskal Herrikoa dator, eta... Horre ere, gogotxu ez, suposatzen dut edo. Bai, bueno, orain, gaur ez, baina laster bai. Laster batean bai, ez? Bai, bueno, hori bakarrik behin bizi izan dut, duela bost urtekoa, eta egia da, ezin nuela, ez da asimilatu ze foko mediatiko izugarri hartzen duen... Euskal Herriko txapelketak, ez? Euskal Herriko txapelketak hori da, de mundu, bueno, mundu guztia, gure mundu guztia horri buruz izketan, edo zein bertxok hartzen du, bueno, oi hartzun izugarri bat, eta egia da, bere garaien itzela hortaz konstiente, eta ikaro eta gero ikusi nuela, ai ama, baina nun egon nahi zoz, orduan hori orain jakinda, bueno, ba, pixka bat errespetu gehiago horrekin ere... Ere banoa, eta ezakitea motivazioa pixka bat kalibratzen dudan, ze lehenguan esan dizudan lehen, ez? Ba, kirolariekin zemat lotzen dudan, ez? Txapelketa ikusten dut, eta lehenguan lauterdiko finala ikusten, eta ikusten nuen, ez? Sakea ateratzeko momentuan, eta nik esaten nuen, ez? Hori da puntu erantzunaren isiltasuna, ez? Ikusten dituen denbora esan, ba, berdintasunak, eta esaten nuen, baina zer, eta hainbeste txapelketek ere gorputzean sorrarazten diatela, uf, baina hau kirola da, eta nire naiz kirolaria, orduan, bueno, ba, motivazio baterako du nunbaitetik, baina gaur ez daukatain beste. Bueno, Txakur Gorria aipatu duzu, ez, sormen kolektiboko kidea zara ere, bueno, ezagutzen ez duenaren zat, Txakur Gorria ere denetariko sormen lanak egiten dituzu, ez? Bai, denetarikoak, bueno, ja posturte edo badara matzagu eta egin dugu denetik,
batez ere, bueno, ilustrazioa eta hitza elkarrekin lotuta, baina, bueno, hor gaude Laurok, Marina Arbeo, Maren Amenaber, Anela Baka eta Laurok. Eta, bueno, ba, da bide bat izugarri irakatsi diguna, kooperatiba elkarte txikia gara, ez, horrela hartu genuen, bueno, forma hori hartu genuen juridikoki, eta horrek ere zabaldu digu atea pixka bat ekonomia soziala eraldatzaileko beste kooperatiba batzuk ezagutzeko, lana ulertzeko beste modu bat. Lana eta sormena, ez? Hori da. Lana, Laurak zarete sortzaileak, ez? Bai, eta... ez delako bat ere erraza, ez? Eta ara ere, eta uste dut, badela kooperatibena badela forma on bat, ez kooperatiba txikiena, baina ala ere, ba oso zaila, ze sormena eta errentagarritasuna uztartzen dituzunean, eta kontabilizatu ezin diren ordu mota asko, ez? Zenbat ordu balio du, zenbat balio du zure ordu, inspirazio ordu batek, paseo batek, ez? Bueno, daude oso zaila da, eta bueno, asko ikasi dugu, oraindik ikasten ari gara, pentsatzen, ba, gure jardunaren inguruan, ze uste dut asko dagoela egiteko, bueno, edozein sortzaileren arloan, baina... Bai, sormena eta lana, ez? Hori, biak uztartzea ez da izaten erreza, ez? Eta formula bilatzea ere, hor. Ez da, eta gero askotan bakoitzen izaera ere badago, ez? Zerke ematen izun segurtasuna zerke, ez? Eta batzune ego dute izan lan ordaindu bestelako bat, eta sormena hobi bezala bizi, gu momentu batean hori pixka bat irauli eta, bueno, ba, sormena jarri erdigunean, baina ba, batean baita ere alda daiteke zure sormenarekiko jarrera ere, ez? Bai? Bueno, ba, monetarizatzen duzunean, uf, ba, ez dakit, bueno, ba, aldatzen da, ez duzu berdin egiten, baina, bueno, ba, egin behar duzu ze jateko, eta askotan da, bueno, hau jateko, hau gozatzeko, hau, ez, ba, bueno. Orduan, ba, bertsoa ere hori da, nik uste dute duzein artistak antzeko zerbait izango dizula. Bueno, azkena, uinak, ez, korrikaren dokumentala, ez, hori ere egin duzu, ez? Bai. Beste abenturatxo bat. Eh? Bai, bat ez ere, Aneta Marina ibili dira, eta eurekari dira, itzaldi batzuk eta ematen, baina bai, ba hori ere, bai, ez dokumental gintza, ba, inoiz dokumentalik egin gabe, ba, bueno, nik uste kolektiboak ere, eta Laurok emakumeak izatea, eta, bueno, kontzientzia izateak, eraman gaituela gauza batzuei. Ausartak izaten bai, gauza batzuetanako. Bai, ze agien banaka iritsi izan balitz ezkigu proposamen hauek, esango nuke, uf, nik hau ezin dute egin, bota gero, jutzen zara, eta ba, taldean egiten duzu, o galdetzen duzu, beti dago ikasteko aukera, hobetzeko aukera. Orduan, ba, bueno, ba, taldeak hori ere badauka. Bueno, ba, hortxe txakur gorrian ere basabiltzala, bertzotan ere ikusiko zaituan eta hemen, ez? Agurtu zaigu denboran, Nerea, plazer bat izan da, eskerrik asko. Berdinan, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!